Baina zera jarriko izute papaia bat alarren, me cago. Hori bai, baina papaia bat alarren hori pekatua da. Hori bai. Baina zer da, oinezko ibiltaria edo zer da? Apa nerea! Horbean kontu zen erea. Kontu zor, eta hona aurrerago be bai, bale? Eta hona aurrerago be bai. Kontu zor, Suave, suave, eta listo. Ez? Vale, beto. Bai. Hortxe badago beste zatitxo bat, baina listo. Eta badago, bale? Baina hori suabeagoa da. Animo! Iu! Kontu zor, Magi! Ondo. Aurren badago solako beste bat, baina ja ez da horren beste. Hor badago beste olako bat, baina suabia. Beste olako lokastutako lekutxo bat. Kontu zora, Ainara? Hori da, oso ondo, Otxola? Otxoen, Otxa ez, otxo. Ez. Se idazten da O-T-S-O. Otxa da H-O-T-Z. Otxoen... Hola, otxo lekua edo... Otx. Ja, bai. Esan dira. Bagaude? Bagaunda? Bai, aurrerago. Atera jatzu.
Bai, mi esker. Hemen izan zan, Cookie, que te pierdo! Hemen izan zan, justu. Bai, ezta? Eta barrutik sartzen dana hortik azpitik. Juhu! Venga, macho. Molinillo, molinillo, ¿eh? Eso, lasai, zure atzetik ondo noa. Hor badago postea, hor elkartuko gara berriro. Bueno, orain bat hor txinako arresia. Bai, oso polita. Nik bideo pornoaren bukaera behar dut, eskontza eta hori. Bideo pornoaren bukaera behar dudala. Pelikula daukot hor erdi eginda. Bukaeran bai, zu bukaera ino ez duzu ikusten. Claro, bukaeran bai.
Txinako arresia hor dago. Bai. Hor, justu hor, eskerretara. Txinako arresia. Hortxe, eskerretara, Txinako arresia. Eta... 100 metro. 100 metro eta gero? Saiatu behar da, Koldo. Gauen zon. Bi. Gauen zon. Enduko garen? Claro. Esaten dizut hori pareta, Eta gero, ja, jaitsi. eta... Gero oso horreza. Bost euro, edo 10 euro, zein da postua, masajea edo... Kalimotxoa izotzekin o txolan. Oia, el puto vicio. Ya está. Ya está. Txinako arresia. Argi gorria dago? Orduan bai. Baina guretzako da. Bajo. Igo. Hor, eskerretara, Txinako arresia. Baina asierrekatzen llegata behar du pelikula. Hala, Juanjo, venga. Lasai, vuelta emango dut. Venga, guazen. Apurka. Hau da, karrerilla barik, Eta gorde seguriadeko tartea. Segoinak lurrera, berehala. Hor, eskerretara, Kondoren gandoko konfiantza osoa, hori gotzeko. Bai. Rajatzen dana, mesedez, albo batera, Hau, edo plater txikian edo zebez. Txinako arresia, venga, juhu! Albo batera! Venga, baite, iup! A ver, Roger, erdian daudena, pi! Jode, barditik. Un año. Kendu, Junkal atxetik dato. Venga, Junkal. ¡Ánimo! Venga, Junkal, Venga, Bayet. Euchi, venga. Chupa ahí. Junkal. Es que justo hor dago tarte bat, hostia. Venga, Ibontxu! Oh! Venga, Ibontxu berriro! Ez? Oh!
Baina hau gozatzeko da. Hortxe bertan bukatzen da, Hor dago. Uy, vale. Cago en la leche. Yo. Lasai, lasai. Da bakarrik abisatzeko hor desbioa dagoela, eskerretara. Hor despistatu algara. Iuhu! Iuhu!
Ezagutzen duzu lekua. Kilometro bat. Ondo, kilometro bat, besterik ez. Kilometro bat. Baina eskubitik. Kilometro bat, Jonkal, vale? Kilometro bat, besterik ez. Eskubitik, bueno, berdin du, bide bera da. Enpaste guztia bere lekuan. Hortik, aurrera. Zelan, idoia. Ondo. Aurrera, aurrera, aurrera.